Haupa, arratsaldeon, gaurko hitza txoria izateko asmotan geunden, baina aitortuko dizuet, gaurko saioak ere aitortzatik izango du dexente, nire kezkak izan ditu edala. Ze hasiera batean, hementxe, bi lagun parez pare kantuan jartzekotan nitzen erdi eta erdi, pentsatuta biek ere badutela elkarrekin zerikusi handirik, baina bietako batek ez dakit kontrako bidea zote duen hartu eta grazi gehiegirik egingo hotelioken, ezta? Ze txorietaz ari garela, badakizue, arabazuzoak danak taldean dabiltzanean egan, halako irudi dotoreak eta gozatzen dituzte, baina bertan, talde hortan doanean, txoria bat gehiago da, eta talde horretan batzutan bere buruak galduta ere ikusten duenez, bada bakarka kantuan aritu nahiago duen txoririk ez, eta horiek ere dotoreak izaten dira. Horregatik gaur saioa erdi eta erdi daukagu. Hasiera batean Anonymous Popular proiektua hitz egin behar dizuegulako, Igor Elortzaren proiektu berria, eta gero berriz Xavier Leteren lana bildu behar dugulako. Biak ere bertsotik olerkitik, baina azkenean gure kolektibidade horretan badira nor, ezta? Baina era berean norbera, bakoitza bera ere badela aldarrikatu nahi du Igorrek horregatik, nik uste barkatuko didala alderaketa horretaz ere hariko gara. Eta atarikoa borobiltzeko hain zuzen ere, ze jarri Anonymous Popular edo Lete. Bihotza erdibituta geneukanez, erdibidetik atera gara, eta Sara Azurza jarri dugu, barkatuko digu, hau ere zarten eskutik datorrelako, eta hemen izango dugu aurki, baina gaur estreinekoz ikusi ahal izan dugu bere abesti honen, hemen berriro abestiaren bideoklipa eta hemen duzu da primizian. Zipi-zape, pin-pon, Anonymous Popular, ez dakit, Anonim Popular zein den, baina mentxe ditut Igor Elortza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Rafa Rueda, arratsaldeon. Ikusi duzu gainera, mailaren punta banatan jarri zaituzte dela, irakurri dudalako Anonim Popular prestatzen aritu zareten horretan, pinponean aritu zaretela. Eta iruditu zait, pinponean aritzeko ere maila proposa badela, ezta? Onditxoa eta bakoitza alde banatan. Rafaren metafora beraz berari utziko diot. Begiran. Ja, hor lehenengo tejada, eman gindizu eta txeba. Hola sebili gara, mezu trukean, bertsoak, musikak eta konpartitzen, eta izan da, lan, hilabete batzuk eman dugu solan, pasatzen informazio bat eta politia. Uste zuri pajaroa etorri zitzaizun zelen izan du txoria dela. Arabazuzuekin hiltzeaz nekatuta edo, eta norberak bere buruari begiratu behar, ez? Batzutan gu horretatik ni horretara salto egin nahi izan duzula. Ze, ez ustean ere harrapatu du jende askok Igor, ez? Zu honekin etorri zarenean, hasiera batean behintzat, lehen golpean, bada deigarria. Gero bigarrengoan behar bada erresago irensten dena, ez? Baina hasieran, Bai, gainera, segurutik YouTubera ego genuen lehenengo pieza sonoridade aldetik eta hotsaren trataera aldetik eta, bereziena da edo, Rafaren gana jo nuen hain justu ere, alako sonoridadeen bila eta bestelako estetika musikal batzuen bila. Ez da aurretik egindako antzeko proiektuetan, gehiago folk eta rock sonoridadetik ibili eta gero. Ez dakit, gaurko, ez dakit, berak esango du, soinu modernoa edo gaurko soinua esan behar zaion besteri barik, baina bai kantuen estilo aldetik eta bereziki osotasunaren sonoridade aldetik eta jende asko egia da lehenengo kolpean apur bat harrituta geratu zen. Helburua bazen hori, helmuga ere zein den galdetuko banizu, zuk zer horrek abesti honetan Anonymous Popularren onartzen duzu, inor Elortzara zoazela, hori da helmuga, ez? Eta inon Elortza, alegia, zuk zure buruari begiratzera zoazela, ez? Nola bai? Horretaz desente filosofatu daiteke eta filosofatu desente baino gehiago larregi behar bada.
Baina, bueno, azkenean horren sakonean dagoena da, bueno, alako sentikera bat, bueno, garaiari eta giroari zintzotasunez bertsoak ipintzeko, nitik topatu dela modua, ez da horren beste nitaz, baina bai nitik, ez da, eta kasu batzuetan, nitaz ere bai, bueno, daudelako, kontu biografiko batzuk ere, baina intentzioa gehiago da nitik aritzea, denoi inporta zaizkigun kontuei buruz, baina pixka bat honestidade horretatik. Bertan diozu gainera bizitza izan daitekela jokatzeko jolas bat, eta ez dakit jolaskor edo bezatu zenez, jolasteko gogoz. Bai, hitzen, berben aldetik, ze, bueno, lehen esan dudan hau, asko filosofatu daiteke, baina, bueno, kasu batzuetan modu solemneagoan, baina beste batzuetan, bueno, humorez edo modu ironikoan idatzitako sortak ere badaude, eta kantak eran kantu estiloan eta sonoridadea zer esanik ez da, nahi nuen zerbait batetik aktuala egite, baina bestetik baita ere, orain arte egin bakoa, eta beraz probatzea, esperimentatzea, ausarta izatea ere bai, horretarako lagune ezin hobea topatu nuen, eta nik uste dut Rafa berak ere desente jolastu duela igual, bere proiektua bakarrik balitz jolastuko luken ere mutan ere. Hori da, orain hariko gara jolas horietaz, ze kantu horretan bertan, zuk aipatzen dituzu hainbat izen, abizen, gehientsuenak ere, popularrak direnak, danak ere ezagunak direnak, baina, karo, nahi edo ez, Elortza, Igor Elortza ere bada popularra. Eta izenak berak, baditu bizati anonim popular ustez kontrakoak direnak, baina eraberean popularrek ere beti badutela anonimotik zerbait, edo aldrebes, anonimoak berak popularre bihurtu daitezkela. Bai, bueno, izenburua sortak idatzi eta kantuak ere osatu eta gero pentsatutakoa da, eta sorta batetik, sorta honetatik ateratakoa da. Eta egia esan, anonim popular da, jente desentek esaten du anonimus, gaur egun, bueno, inglesak menperatutako munduan bizi gara, frantzes ez da anonim, eta berez biak sinonimok izango lirak, eta herrikoia esan nahiko lukete, ez da, eta hain justu guztionen ambizio nagusia ere, ez da izen abizen sinatzen dugun, bada egun ematean jendeak, zergatik ez bertzoren bat edo beste nork idatzia den jakin barik ere, kantatzea, ez da. Eta, bueno, Igor inorren artean ere, antzeko jolas bat egiten dut, ez da, eta nahiz da neure izena bizenekin hasi sorta hau, inor Elortzara noa moduan azten naiz, eta inor anonim popular moduan amaitzen dut. Zaten zu fundiziotik zatozela, eta sasia erretzera zatozela. Sasia erretzera edo bazterrak erretzera, bazterrak astoratzea, hor intenzionalidadea. Bai, bueno, gero kuriosoa da, zenbat irakurketu da, ze diferenteak egin daitezken, edo zein hitzei buruz. Kasu horretan, zehazki, Elortzara noa esaten duenean, nire bi aititei buruz nabil, eta bata baserritarra zen, eta bestea fundizioan egin zuen lan, ez da, eta sasiak erretzera dio danean, enabil nire aitita baserritarrari buruz besterik, ez da, Arroita Jauregi Gerrikabitia esaten dudanean moduan, amantala ez dudala eskegi hortutik zukaldera, nire amamei buruz nabil, ez da. Hala ere, bai, sasi batzuk erretzera ere, bagato zergatik. Bai, ez, eta horiek ere uste dut sanoa direla, eta alde hortatik piromanoa noa behartzen nuen. Piromanoanetan ere trebea delako, Rafa Rueda, zuze horri ere, bueno, biek ere, lehendik ere gainera elkarrekin ere dituzako, zareten oski beste proiektuetan, ez, zuk ere bertsotik musikarako jauzi hori egin duzunean, lehendik ere bide lagun izan dakoa duzu, Rafa, zuek ere beste hainbat artistekin, eta zuzer horrek ere kolaborazioak eta egin izan dituzu, beraz hori zuretzat ez da berria. Berria izango zena da kaso, normalean edo hala iruditzen zaigu, batzutan doinua jarri eta gero harri letra jarri behar zaiola. Kasuntan aldrebez, ekarri dizkizu Igorrek halako bertso sorta hau, 9 bertso ekarri dizkizu, eta zaizu, baina honi musika jarri. Bai, egia esan, jaso nituenean testuak, neko zaplada fuerte hartu nuen, berez, nondik idatzita zeuden eta tankeragatik, oso bertso luzeak, oso sakonak, nitik bideratuak eta gero hori, musika jartzerakoan egiten duzuna da paperean dagoena zutik jarri eta maila berean, edo mailari utzi behar diozu, eta hor dago erronkarik lan honen erronkarik handiena, ez da estetikoa bakarri, baizik eta hor paperean irakurtzerakoan altxatu eta musikarekin batu eta gero eutxi hor dagoenari eta albada biderkatu horrek, testu horrek daukan indarra, ez? Eta
hasiera batean hori izan erronkarik handiena eta oso gustora ibili naiz. Testuek indar nahikoa dute gero lanean hasi eta oso erraz topatu izan dut bideak kantuekin, gero belaunaldi aldetik nahiko esango neuke giro antzekoetan edo bizi izan dugula eta gusto musikalak diela edo hainbat bizipen konpartitu izan ditugula ere eta neure burua askotan ere islatuta ikusi dut Igorrek pasatutako testu horretan, ez? Eta neurri handi batean ere sentitzen dut nire proiektuare badela batez ere hor kontatzen dana eta mamia oso neurea delako. Ardura ere bai, ez? Nolait hori interpretatu, zure egin, interpretazioan pentsatzen dut asmatuko zuela, Igor, karo, ari da azkenean, zuk zure barrutik atera den zerbait, eta susmoa daukat proiektu hau aurrekoekin alderatuta, inoiz baino pertsonalagoa dela, izenburuari erreparatzen badiogu ere zazpi eskalen pluralean ari zineten, gutarrak ere pluralean ari zineten, eta oraingoan berriz singularrera etorri zara, ez? Eta oraingoan badazu, bada hori gutik nira pasa, lehen aipatu dugun bezala. Bai, baina, uste dut nahiko harin ulertu genuela elkar batetik, Rafa berak esan du, ezta, bertuak irakurreta lehen zaplada eta geroa, uste dut bidali egin dizkuela pinpona hortik dator, ez da, email asko dira batera eta bestera, hitze eta musikaz hornituak, eta lehenengoz bildu ginenerako irakurreta zeuzkan, eta bere hausnarketa eginda, eta nik ikusi duen oso ondo harrapatu zuela, hau dena, ez da. Eta bestetik nik ere eraman nion pixka bat nire txapa estetiko musikala, adibidez, eskenulak eskarik eduki behar oiko kantu moldez, estrofa, estribillo eta 3 minututik gorako ekin bildurra eduki, eta gauz horietaz desente hitz egin dugu, eta erreferentzi musika da, azkenengo pare bat urtetan entzundako taldeenak, eta nondik nora jo pista batzuk, asko konpartituak ja, hizketan hasi ginenerako, eta handik 2 astetara Rafak pare bat egin xamar zeuzkan, eta segituan ikusi nuen ondo funtzionatuko zuela sinbiosi horrek, eta emaitzarekin ere, berak esan du erronka handia izan zela, baina nik uste dut lortu duela Rafak kasu bakoitzean hitzei dagokien kantakera errasteko, ez hitzei dagokien estilo musikala, kantakera errasteko pieza musikalak egitea, eta gainera gero horrek, estilo aldetik eta musikalki bestelako osagaiekin pieza bakoitzak funtzionatzea berez ere, esan nahi dut, derrigor, nahiz da oso hitzesko proiektua den, derrigor une oro adi egon beharrik gabe ere hitzei, kantu moduan musikalki ondo funtzionatzen dutela, eta bi gauza horiek lortzea zen lan makala. Eta nora iristen da bat bertara, Igor, puntu horretara, ze ikusten ari gara azkeneko hilabeteetan, beste hainbat artistari ere gertatu zailako, eta uste dut herritarroi oro har gertatu zaigun zerbait izan dela, pandemia bat hori izan dugu, horrek barruak ere astindu dizkigu, norberak bere burua kokatu behar izan du, eta zu gortxe modu inmundi, ez egit izenburua ondo esan notu duan, ze nahiko zaila da, izenburua? Ni bakarrik esaten dut oraingoz, baina lasai. Ikasiko dugu. Edo badu bere grazia ere. Bai, baitare. Hor bertan badiozuzuk, beken egon nintzen behin kantuan 15.000-aren aurrean ezerrez esateko. Benetan zu puntu horretara iritsita zeuden, zer esateko horik etzen nuela? Egun hartan behintzat nuen ezer askorik esan, eta arantza hori, niogan eramango dut betiko horrela esan da ematen du zerbait. Baina, azkenengo Euskal Herriko finalean 2017an, nuen lortu neurerik ateratzea. Besteak beste, uste dut baita ere nire buruari garbada gero atera diren bertsoekin zerikusia daukaten, baldintza edo nahi ambizio zehatz batzuk egin dizkiolako, segurutik bateko bertso gintzan egiten zaila direnak, eta nik behintzat enuen lortu, hori batetik. Eta bestetik egia da, nik uste dut lehenagotik ere bazetorren zerbait zela, beste garai bateko gutasun oso kakotxartean monolitikoak eta jende asko konpartituak urtzen joan direna eta saretzen edo lainotzen,
batetik eta bestetik egia da pandemiak ere, denoi ja personalki, eragin digula sartada handi bat, niri ere bai, eta bueno, honek guztiak badu zerikusia kasu batzuetan zuzenean ere bai, badago piezaren bat, bueno, aipamen zehatzak egiten dizkiona pandemiari, beste kasu batzuetan gai buruzko hausnarketan ere hor dago, naiz eta kasu gehienetan baita ere zen barduan lehendik zetozkidan gaiak eta kezkak eta bai, fizikoki isolatu egin gintuen, eta horrek ere lagundu zigun norberak bere barrura begiratze hortan, eta hor ikusi zenuen zuk, askotan gutartasun hortan, bertsolariei bereziki gainera esango nuke, beste kultura eragile batzuei ere bai, baina bertsolariei bereziki askotan eskatzen zaizuela, bai plazetan, bai ariketetan, holako posizionamendu bat, edo gai zehatz baten gaineko iritzia ematea, edo dana dalakoa, Eta hor batzuetan, badira batzuk errezago ematen direnak, beste batzuk baino. Bai, bueno, ez dakit, hau ja gai luze eman dezakena da, ez da. Ez dakit zenbateraino eskatzen zaigun, zenbateraino geurez ateratzen zaigun, zenbateraino ere gure funtzio sozialari badago kion, eta, bueno, gauza asko batzen dira, ezta, eta gero lehen esan dakoa, bapatekoak eta idatziak ere, segun zertan sartzeko, eta bereziki, eta uste dut honek ere badukale disiplinarekin zerikusia, beste disiplina batzuetan behar bada joera handiagoa egon daitekelako, ez da, norbere ikuspegiak plazaratzekoa, bueno, oso kontu intimo eta personaletan sartzeko bapatean jardutea labainkorra ere bada, ez da, eta norbere burua zertara esponitzen den ere, zaindu beharra dago, eta uste horrek ere baduela honetan guztian. Horretik hemen lan honetan ere badakantu bat esate baterako gatazkaren gainean, ez da? Zuk aipatzen duzu gaina jaio ginenerako baginean gu baten zati, ez? Herri oraindik ere etzen horren zati ere baginen, ez? Eta, bueno, horre nolabait ere, beti egoten dira bi alde, bertsolariei ere askotan leporatzen zaie, ez da? Alde baten erosoagote dabiltzan bestean baino, eta horre ere badirudi aipatu behar dela, ez? Edo beltz edo zuri. Bai, bueno, alde bat eta bestea, bueno, norberak daki ere non mugitu den eta non kokatzen duen bere burua, ez da, lehen, eta orain, eta, bueno, edozein kultur jardunetan, izan bertu da edo beste batean, bueno, behar bada egon daiteke ahots gehiago, kokapen bate daukana, baina bueno, horrek ez du zerikusirik disiplinarekin eta gutxiago inork erabakitako eserekin, ez bertsolari bakoitzak duen izaerarekin eta honek ere luze joko luke pentsatzea, zergatik askotan kultur jardueratan bueno, iritzi batzuk agertzen diren eta beste iritzi batzuk dauzkan jenderik ez dabilen kultur jardun horietan, bueno, luze eman dezaken. Borroka feministaz ere ari zara, zaintzaz ere zerbait badakizu, txikitxoarekin, eman zenuen itxialdia, arekin jolasean, esan dut lehen nik hitzekin eta jolasean, arekin eman zen dituen eta garai hartan ere piztutakoak direnez, hor ere etxe barrura begiratzeko asko dugula, ez da, askok eta askok. Bai, bueno, zaintzarena gainera, bueno, orain gaude belaunaldi, sandwich belaunaldian ez da goikoak eta bekoak zaintzea tokatzen zaiguna. Baina, bueno, bainauk bebadakik piezari buruz ari zara, eta, bueno, hor gehiago da modu orokorragoan, ez da gizon moduan, zorioneko olatu feminista honek eman dizkigun astinduak eta gero, eta ondo kostata, bueno, neure buruari eta nitik begiratze bat, bueno, berkokatzeko, ikasteko eta onartzeko baita ere, orain arte izan ditugun privilegioak eta hankasartzeak eta hemendik aurrera beste intentzio batzuekin begiratzeko eta gero hitzez esanak ekintzekin betetzeko ere. Eta hori da hemen aipatu dugu, ez da, Rafa, kasuntan bi direla, pixkat sakonenak edo izan daitezkenak edo, baina, karo, zure ariketa da guzti horiei doinu bat jartzea, denek ere doinu berdintxua izan ez dezatela, eta gaina ikusten dugu, bueno, zuretik ere atera zarela. Uste dut bere konfort ere mutik atera den bezala, ez? Ze hor, nitaz ari garela aipatu dugu, ni partekatua duzue, biek jarri duzuelako zuen aletxo hori, ez da, ni
ezineagoa zeinena ote den Rafarena edo Igorrena, erdi eta erdi horutziko duguen batean. Claro, zuk ere zuretik atera zara, eta ez dakit doinu anglosaxoiak ere gehiago ote dauzkagun, edo beste bide batetik ez ote duzun helduzuk ere. Bai, azkenean guk jarritako premisetako bat zan jolastea eta ez ibiltzea ere lehen aipatu Igorrek, kantuak eta luze izatearen beldur hori baztertzea eta gero baita ere jolasa. Jolasa, intuizioak eraman gaitu askotan hainbat lekuetara eta ez gara ibili. Ni sentitu nahiko aske Igorrek emandako lehen zera pauta horietatik ere hori somatu izan dudalako eta bidea oso errez topatu izan dugulako elkarrekin. Zirikatzaile aritu zara, ze provokaziotik badu apur bat bertsolaria jakinda, normalen nola egoten direla eta zuk batxata doinu batean jartzeak, hor uste du, arriskatu zarela. Hor bat zegoen. Bai, eta gainera, hori nahiko itxura zuk aipatutako hori bertsolarien artean eta nahiko zabalduta dagoela eta hori. Eta bazan alde batetik, Igorrek oraindik lantzen hor badabil, baina badu alako frontman eta irrikitan gaude eta horren gainean ere galdetuko dizuez, jakin badakigu, holtza gainerako maixua ere ez duzuela nola nahiko aukeratu, ze oier zuiniga izango da, ezta? Zuekin hortxe orain hasiko zaretelako prestatzen zuzeneko oiek, dagoeneko momentuz sarean jarri dituzuez, hori ere aipatu behar da, sarean, ez dago diskarik, non eta YouTubeen, garaibateko bertso jarriak idatzi egingo zituzten, ezta? Basierrik eta Uztapidek eta konpainiak eta gaur egungoek berriz YouTubeen. Disko liburua badago, Bai, disko liburua bai. Bai, ala ere egia da hasi ginela YouTubeen bidez zabaltzen, eta hor badago soka bat, oso logikoa Basarri eta hoen gandik, lehenagora ere, ezta? Garai bateko bertso jarriak ahoz-aho, herrikoi moduan dut zaizkigunak ahoz-aho zabaltzen ziren, garai hortan ahozko kultura hutsa zegoelako, gero bertso paperak etorri ziren, baita ere, merkatu egunetan plazan kantatu eta gero ahoz-ahoz zabaltzen zirenak, gero bertso kasetak eta diskoak eta etorri ziren Basarri eta Uztapide eta hoen garaian, bertso musikatuekin ere ibili izan gara eta, nik uste dut gaur egungo formaturik efikazena eta eraginkorrena ikusentzunezkoa eta interneten zabaltzea dela, ez da orduan, bertso jarrien, ikusentzunezko bertso jarriak kategori berria sortu duzuena. Eta gero diska liburua, zuk esan bezala, Zart kolektiboarekin atera duzuena, eta hori ere ez da kasualidadea izango, ez? Zarten hor sortzaileak eurek zabiltzate, beste proiektuetan, eta azkenean, norberak bere burua manejatzeko modu bat ere badela, ez? Zart kolektiboa beste menpeta ibili beharrean, ez? Bai, eta batzeak daukan, babesa, indarra, txutea, ez dakit nola deitu, azkenean hori izan da batzaren motiborik handiena jendea ondoan hobeto aurre egiten zaiola datorrenari eta kasu honetan Igor eta ni hortartean egon da naturala zen sartekin bideratzea formato fizikoarena. Esan dugu irrikitan gaudela, batxatan zer moduz moldatzen den jakiteko. Holtza gainean alakoak eta nola defendatzen dituen. Ze orain ari zarete prestaketetan, ez? Eta horretarako gainera, orain konbibentziak edo alakoak egiten omen dituzue artistak, ez? Toki batean sartu, antxe buru belarri, prestaketetan, entsaioetan edo, azpitian ari zarete zuek, ez? Bai, azaroan egon ginen, konbibentziaraino ez dakite heldu ginen, ez ginen bertan elotan egon, baina egon aldiak. Eta, egon ginen azaroan zehar, lau ostegunetan, jabeto zen, pixka bat ikusteko, grabatutako hori zelan eroan ezenara, zelan osatu, beste rekurso batzuekin ere, batetik proiekzioa, argiztapenak, eta osotasunari, ari bat, eta pixka bat leiho bat, edo ikuspegi oso bat emango zion ideia nagusiaren bila eta barra, eta orain, urtarrilean zehar, gaur bertan, Zoreazu antzokitin nator, mendikaina eskerrak eman behar dizkiegu Azpeitiko Kulturaz Kooperatibakoei, batetik Dinamoako soinuaren gunea zabaldu zigutelako azaroan,
eta orain Zorazu Antzokia erabiltzen utziko digutelako, ezta? Eta irudiak egiten eta ere, haiek izan dituzue lagun, ezta? Bai, entzunezko narrazio hauek, dapatistak, euren burua dapatista ditzen duten hango bidogilek egin dituzte, ezta? Eta, bai, horrari gara, nik entzuten duan Frontman eta hori guzti hori, eta gainera telebistan kodera kontuan hartuta, nahi dut, kako txiki batzuk ipintzea, inok pentsatu ez desan, dantzan ikusiko nahuen. Baina, pixka mugitu gara. Oierrek dantzan jartzen bazaitu, akaso... Oierrek kriterio oso honez hainbat aholku eman dizkigu, eta gehienetan kasu egingo diogu. Zeinek esango lizuke zuri Igor, hain 5 urte hau egingo zenuenik. Beraz, zeinek esaten dizu, datorren urtean batxata dantzatzen bukatuko ez dut. Ikusiko dugu, egia da, behar bada, behar bada. Alegia prozesu horren urrengo urratsa ere izan daiteke, agertu? Zu 47 urterekin alako saltzatan ibiltza bakarria, bizirik egotaren seinale da. Hori da? Daen zuzenekoetan ere izango duzu Albaro Goikoetxearen laguntza, ezta? Albaro Olaetxea. Bai. Bai, hortxe, irurok egotza gainean, eta gero, badago beste Jose Lastra teknikari lanetan, eta Gaizka Izagirre egongo da ere argiztapenean, eta osatu dugu lantalde bat hor Zorea sonibili garena lantzen, eta oso gustora, ondo pasatzen ari gara, eta gogoak ingabiltza hori ja erakusteko eta herriz herri biltzeko. Hori da, ze lehenengo hitzordua, 19an, ez? 29an. Gaur erki. Urtarrilaren 29an. Hori da? Igandea da, 7etan Zoreazun, Zoreazu Antzokian. Gero gira esan, posi gaude, Otsailean eta martxoan desenteko martxa daukagu, gero gara Zarautzen, Elorrion, Iruñean, eta Bilbon ere loraldian egongo gara, Bilabona, Baigorrira ere joango gara, eta bate eskapatzen zait, baina inorko lan interese imediatoa baldin badu, igor.eusen aurkituko informazio oso. Informazio guztia. Gero leteren lanetaz arituko gara, arenak azkenen norberak bere egin ditu, batek daki, ez da, zuk momentuz zureak, nitasun horretatik, zuk zureak aldarrikatzen dituzun horiek, gero hemendik pixka batera jendeak ere bereak egingote dituen, ez? Ez dakit, Xabier Lete niretzako oso goian dagoen norbait dani oso letezalea naiz aipatzen dut, abizen horietan, ez da, lehen aipatuzun kopla horretan, Lopategi nire bertso maizua izan zen, eta Lopategi Lete da hartzen dituan odoleskoak ez diren nire lehenbiziko bi abizentzat, ez da, eta hor esaten dut, kantuak berbekaz bete bizitza bai jokatzeko jolasa izan liteke, ez da. Nik inoiz provokazio moduan izan dut historiako bertsolari ikonena Xabier Lete dela. Bai. Orduan, galdetuko diogu, egile. Konforme geratuko nintzateke haren, euneko 10 edo, gelditzen baldin bada hor niretik. Ondo, eskerrik asko bikote, berriz ere esango dugu oraingoan ondo, inor nahastu ez dadin, urtarriaren 29an izango dela, lehenengo hitzorduri Azpeitian, eta gero adi jarraituko dugu, ea batxata dantzatzen duen edo. Eskerrik asko pareja, zirtzi horri. Bat, bi, hiru, lau! Dantzatuta bestera ikasteko asmoz Amets berria ezagutu Maitasun itza zurlatu Izarrezpia oiukatu Entzun orain zu Ezin jakin noiz datorren Maldarik onena Hiru laua zen If you walk away, walk away, walk away, walk away I will follow If you walk away, walk away Badakizue saio honetan gustatzen zaigula, bazterrak bisitatu, zainbat kontu eta gure historiaren berri ere izan dezakegulako, eta orain, trenera igo gaitezela, hori esan behar nizuen, baina trenik ez da, garai batean bai, hain zuzen ere Nafarroa, ez da, Araba, eta egia, ego ekialdea, hortxe Gipuzkoakin batera, hortxe ikusten ari zaretenez mapan, elkartzen zituen tren bat bazelako, Basko Navarro izenekoa. Jendeak oso maitea zuen, baina hori
hori, azkeneko 55 urteetan, ez du arek bere bidea egin, gaur egun bizikletaz edo oinez egin daiteke ibilbide hori, eta bertan inguruan badaude geltokiak, badaude alakoak, eta guzti horiek orain Jaurlaritzak monumentu izendatuko ditu, beraz, aitzaki ezin hobea monumentu horiek ezagutuz gure historiaren berri izateko. Sasoi batean trena ibiltzen zen bide honetan. Gaur egun bizikletak eta oinezkoak ibiltzen dira. Lehen burdinazkoa zen. Orain bide berdea da. Basko Navarro zuen izena, eta Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa lotzen zituen. Bergarako Mekolalde auzoa mutur batean, Lizarra bestean, eta tartean Gasteiz. 140 kilometroko trenbidea. Duela 55 urte egin zuen azken bidaia, baina trenbidearen arrastoa ez da desagertu. Tunelak, zubiak eta geltokiak bide berdearen parte dira. Arabako Maeztu herriko geltokia adibidez, udaletzea da gaur egun. Horiek guztiak, zubiak, tunelak, eraikinak eta baita bidea bera ere, monumentu izendatuko ditu Eusko Jaurlaritzak. Anartz, zer suposatzen du izendapen honek Arraia Maezturentzat? Bueno, guretzako azkenean berri onak dira, ez? Azkenean, daramagu 20 urte baino gehiagoia proiektu honekin bueltan, azkenean bai berreskuratzen eraikuntzak, bai mantentzen patrimonio material hori, ez? Orduan, berri onak eta importantea dira guretzako. 55 urte dira Basko Navarro trenbidea itxi zutela, baina haren oroimena ez da galdu Arabako Maeztu herrian. Treniko esaten zioten. Bai. Eta zetsukunak ziren estazioak, tren geltokiak bai, mundu guztiak hartzen zuen. Gainera, ilusioz hitz egiten dizute, treniko horretaz, bai. Jendeak erabiltzen zuen eta maite zuen trenikoa, bai. Arraia Maeztuko alkateak lagunduta Basko Navarro trenbidearen tuneletako bat ikustera goaz. Argiztatu eta txukundu egin dute. Trenaren zarata eta naturaren soinuak entzuten ditugu bertatik pasa ahala. Monumentu izendatuta, bideko azpiegitura guztiak zainduta eta babestuta egongo dira. Trena iragana da, baina bide berdea, oraina eta etorkizuna. Mantentza eraikuntza horiek, importantea eta jakitea nondik gatozen eta nondik jungo gara, ez? Oroimena hor dago, jende gazteari ere esaten zaio zer zan eta zertarako zan, eta, bueno, azkenean gure historioa da eta maite dugu. Monumentu izendapena duen beste ondare bat izango dugu laster, Basko Navarro trenbidea. Aberastasuna ere bada. Milaka bizitari izaten dituzte Maeztun, bizikletaz zein oinez. 300.000 inguru urtean.
Hortxe, enkargua utzi digula ez da, Igor Elortzak lete ote dan Euskal Herrian inoiz izan den bertsolaririk hoberena. Eta horri erantzuteko, zer esango dizuet, inun leteren gainean gehien dakien jenderik bada, hementxe plato honetan daudela, eta ez naiz ni, ze hementxe dauzkat letez gehien txuden dakiten Lourdes Otagi eta Alex Gurrutxaga, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Biak ere Euskal Herriko Unibertsitateko literatura irakasleak, eta biak ere letez asko jakin, beste leteri denbora asko eskaini diozuelako. Ze orentxe, besapean esaterani joan, baina claro, besapean pixu askotxo zuten, ze baten faltan 3 liburu atera dituzue, eta liburu horietan bildu duzue, leteren olerki eta kantutako eta alegia idatzizko lan guztia. Eta ez da nola nahikoa, 1000 bat horri alde bai, gutxi gora bera, baina hortik ies ez dizue ezerk egin. Bueno, geurok aukeratu behar izan dugu zer utzi kanpoan, ez da? Azkenean hautapen bat egin behar dezu beti ere. Egiten zenun galdera horri buruz, ez da bertsolarik onena izan ote dan, ez dakit, baina, bueno, berso zalea zela porrokatua, oso gaztetatik dokumentatuta daukagu, berso saioen kronikak idazten zizkiola Osabari ura Australian zegoen garaian, eta bai, bakigu oso zalea zela, bersotan ere egiten zuela, baina inoiz ez jendaurrean eta bapatean, hori ere bai. Baina bai, abesti egileriko honena, hori nik uste titulu hori lasai eman lehiokela. Bai, ze tituluak jartzen hasita, Alex, zuk zer horrek ere beste bat jarri zenion, ez da, Aberriaren poeta kantaria, alaxe deitu zenuen, zuk egin zenuen tesian, tesi horretan oinarrituta gero liburua atera zenuen, eta liburu horri esker gainera Euskadi saria jaso, beraz, oraindik ere uste dut zorretan zaudela leterek. Bai, inondik ere, bai, edo nik behintzatala bizi dut, gertatzen da, zor batzuk politak direla. Bai, guraso izaiena bezala, beti zorretan zaude, baina zorrona da. Eta gure, igual zorretan gaude, baina zorrona da. Hain nintzen pentsatzen, Igorrek esan du, lete ze izen importantea, ez? 1000 horri. Bueno, izenaren neurrikoa, esango nuke, izenaren neurrikoa atera dela edizioa, 1000 horriko edizio luze bat, baina izena ere handia baita. Bueno, neurriaren erruaren zati bat zuena ere baduzu ez hitzaurre bat egiten hasi, eta hitzaurrak berak 100 horri alde izatea ere ez da nola nahiko marka, Bai, markamena eskatzen dugu. Bai, markamena eskatzen dugu 100 horri geuretzat hartu ditugulako, baina esplikatu behar asko zegoen, batetik egilearen ibilbide literarioa aurkeztu nahi genuen, eta ibilbide horren zer nolakoak deskribatu nahi genituen, zeren gora eta bera, hau da, esango genuke, gailurretan ibili zela, baina baita zuloetan, eta erori eta altxa egiten zen poeta badela, eta ibilbide horren zer nolakoak aurkeztu nahi genituela, deskribatu nahi genituela. Orain zehaztuko ditugu horiek, baina orain txaritu gara nitasuna eta kolektibotasuna, ez? Eta susmoa badut lete, lehen ere alex esan dugu pixka bat bazela denona, ez? Eta horren adibide da, liburaren aurkezpenean ikusi genuela, zuetaz aparte noski, batetik Gipuzkoako Aldundiak, bera ere parte hartutakoa dela, bera ere diputatua izan dakoa dalako, kulturako diputatua, eta gero 5 argitaletxe, Euskal Herriko 5 argitaletxe garrantzitsuenak ere elkarrekin, eta hori ere bada zerbaiten seinale. Bai, nik uste dela beste seinale bat, leteren figuraren neurria eta balio ematen duena. Guk esan izan dugu lete nahi ez da ere, nahi eta nahi ez Euskaldunok, kasik denok badugula gureak. Gustatzen ez zaionak, gustatzen zaionak bere askotarikotasun horretan, ez? Eta guretzako sekulako poza izan zen ikustea leteren bezalako obra batek argitaletxen ikuspegitik ere zeukala halako erantzun handi baten. Ematen dio, benetan, horrela erabil baldin badaiteke hitza, ikuspegi nazional bat islatzen du, ez? 5 argitaletxek elkar hartuta esateak hau interesgarria da Euskaldunontzat, denontzat, batzuek gehiago gustatuko zaie, beste gutxiago normal, baina hau baliozkoa izango zutelako erantzuna ona izango zuela. Bestela ere ez liratekelako, ez da, aventura honetan sartuko. Eta aipatu dugu 3 liburutan, 1000 orrialde horiek 3 liburutan banatu dituzue, eta banaketa izan da nolabait ere kronologikoa, ez da? Eta liburuz liburu joan da, lehenengoan dauzkagu bere gaztaroko lanak. Argi izan zen duten hasieratik banaketa kronologikoa edo behartzuela, ze izan zileken gaiaren araberakoa edo, baina alaxe erabaki zen duten, ez? Lehenengoan eta 2. tomoan, ordena kronologikoa da. 3. da berriz, bere poesia liburuetan ez dagoen poesia, bere kantuak, poesia eta kantuak edo
ez dakite aldizkarietan atera zituen erabateko komposizio lirikoa. Estelako harribitxi batzuk. Horik ez daude ordena kronologikoan ezarriak, baizik poesia liburuetatik kanpo dauden materialak hirugarren ale horretan daude, eta baita leteren fondoan aurkitu genituen argitaragabeak ere, uste dut oso interesgarriak direla. Ze hori da nolabait ere propina, ez? Liburuak, kasu honetan liburuek duten propina hori. Lehenengoan aipatu dugu, Gaztaroan idatzitako 3 liburuen lanak bildu dituzuela, badakit, hainbeste horri alde oain eskatzen baizuetzu gainera irakasle izan da, esaldi pare batean laburtzeko kosta egingo dela, baina Gaztaroko 3 liburu horiek amankomunean baldute, zer somatzen da hor lete gazte hartaz. Gero etorriko zenaren zertzeladarik edo printzarik igertzen zen ja gaztetan egindako lan haietan? Bai, nik esango nuke bai ez, baina pentsatu behar da hor banaketa horretan ez, bi liburu horietan ikuste kontrastean pentsatzen baldin badugu, lehenbiziko 2 liburuetan, nahiko nabarmen ikusten da, lehendabizikoan daude 60etan, 70etan eta 81 arte idatzitako eta argitaratutako poemak. Orduan, bueno, esan dezagun fondoan dagoen filosofia existenzialista dela, materialismoa, orduan, pixkat poesia esakera, poesia sozialaren hildokoa izango litzake, ez? Jendeak azkar ulertzeko, protesta kantua oso erraz identifikatzen dugun bezala musikan, hori poesiara eramango bagenu, aterako litzaigun poesia, aurkitzen dugu hor, leteren hasiera hortan, ez? Esateko modu oso asertiboa, eta bar. Eta horrek kontraste oso handia egiten du, gero etorriko den lete, takin nola esan, espiritualago edo beste modu batekoarekin, ez? Orduan, lehendabiziko 3 liburuak irakurri ondoren, irakurleak bigarrenari heltzen dionean, ikusiko du nik uste zenolako jauzia dagoen. Egia da gero lehendabizikoan ere badaudela noski, gora berak eta bat. Eta jauzi hori zer izan zen, evoluzio bat, erantzun bat, erreakzio bat, alegia bide logikotik argi zegoen horra eraman bartzuela, edo momentu baten alako kiebro bat eginez esan ez, orain bidea hartu behar dut eta hau da erantzuna besteari ez. Nik uste ibilbidean badaudela gertakari personalak eta sozialak tartean, ezta? Lehenengo liburuaren amaierakoa, urrats desbideratuak liburuak, alako desolamendu edo alako zea bat, ez da barne urraketa baten adierazle dela, Euskal Herriaren gizartearen bilakaera zalako zaputz edo desenkanto bat, ez da? Gero datoz 10 bat urte isilik beste zeregin batzuetan dabilena eta berak esaten du gainea agorraldian dagoela. Ez daukala berezkotik poesiarik barrenean sentitzen duena esateko. Eta gero etorriko da 80etan jadanik politika utzi du, gaxo aldi latza etorri zaio gainera, eta hor, bigarren aldiko poesia hori bir sortze bat da. Bere burua bir sortzen du beste erabateko poesia egiteko, ez hain beste gizartearekin batera doana, lehenengo aldikoa bezala, Euskal gizartearen gatazkeik lotua dagoen lehenengo poesia aldi hortatik, bigarrengoan barnera begira bere regenerazio personal horretan zehatzen da. Beti dago noski Euskal gizartearen irakurkera kritiko, afektibo, maitekor bat, baina oso esango genuke disidentzia handitik egina, eta hori uste dut Beraz, bere biografia nolait osatu duzue, baina bereaz gain gizartearen biografia ere osatu duzue, ez? Nolait ere paretsuak izan daitezkelako baten eta bestearen evoluzioa. Bai, nik uste baietz, eta gainera, maiz komentatu dugu, ez? Leteren balioa testuetan dago, baina baita ere pixka subjektiboa izan daiteke, ez? Baina zenbateraino irakurleek eta entzuleek beragan eta bere testuetan aurkitu duten baita norberak bere errealitatearen edo bere bizipenen isla, bere obran. Lourdesek aipatzen zuen liburua, urraz desbiratuak hori, 81ekoa da, ez? Pentsa gaudela transizioaren urteetan. Eta karo, letek islatzen duen desolamendu hori, alako giro ilun bat, indarkeria handia alde guztietan, hori leteri dagokio, baina ez leteri bakarrik. Eta orduan hor, segun zer esaten duen, ISBT zilegi balitz esaten duenean, igual irakurleak bere ala ikusten du, ez?
zer eta nora doan, orduan, bueno, maiz pentsatu izan dugu, ez? Leteren ibilbidean gauza asko pasatzen dira, ikusten dira, kontrasteak, gora berak, baina ez ote dira Euskaldun askoren eta Euskal gizartearen gora berak. Baina gora berean horregatik gertatzen da ere batzutan beste herrietan ere gertatuko da, hortan beste gauza askotan bezala euskaldunok ez garen desberdinak izango, baina entzun nahi duguna, entzuten dugunean erresago entzuten dugu, alegia. Ez, iritzia eman behar duenak, bai olerkiren bidez, lehen Igorrekin aipatzen genuena zela bertxotan edo dana dalakotan. Bueno, gure gandik gertuagokoak diren hoienak erresago irentzten ditugu besteenak baino. Eta ez da letek horretatik ere pairatu behar izan note zuen apurtxo bat. Bai, hori bistakoa da. Hala ere, leteren erakargarritasunaren zera hori bilatzea izango litzake harri filosofala aurkitzea bezala, ez da? Zergatik poesia batek hartzen gaituen, eta gogoan hartzen dugun, eta hori tradizioan sartzen den, eta transmisioan lehenago Elortzak aipatzen zuen, ez da? Gustatuko litzaiokela jendeak bere bersuak direnik jakin gabean, kantatzeko gusto hori izatea. Leteren kasuan nik uste hitz justuaren eta esamolde esakto horren artea dagokiola eta hori eozeinek iesbetea zilegi balitz bezalakoa. Hori zea oso bat da, ez da pentsamendu oso bat eonork momentu batean edo bestean sentitu duena eta pairatu duena, ez da, ies egiteko desira hori. Gauza, bera Euskal Herria ezin zaitut maite eta egin ditu hainbat kantutan, uste dut gai zela transmititzeko konpartituak, jende multzo batek konpartitzen zituen sentimentuak. Orduan hor dago bere artea, ez da, hitz gutxitan, hitz esaktoetan, zera bat, ez da, konpartitzen ditugun sentimentuak espresatzea. Eta lehen propina deitu diogu, baina esan dugu ez da 3. liburu horretan badirela, orain arte sekulan ikusi gabekoak zirenak, eta hor badakit gainera zuek ere zorrotz jokatu duzuela, zirriborroekin eta ere aritu gabe, justu ja behin osatutakoak bakarrik hartu dituzu, ez da? Egia esan lana ematen zuen eta lana eman digu. 3. liburuki horrek ze materia interesgarria dago, baina kakotxartean delikatua ere edo merezi duena oso zorroz lan egitea, ze karo, azten garenean eskuizkribuei buruz izketan, gauzak patxadaz eta ongi egiten saiatu behar da, beti ongo dira katxak, ez? Hor bildu ditugu poema sakabanatuak, esaten zuen Lurdesek, hau da, hor zehar aurkitu ditugunak, baldizkarietan eta batzuetan sorpresa ederrak hartuta, eta genuen espero adibidez Letek itxasoari buruz poemak egin zituenik, eta bar. Azkenekotakoa, ez? Horra gertu dira, ez? 70 poemak ondarruko gertaera batzuei buruz, eta sorpresa, olakoak aurkitu ditugu. Gero daude itzulpen batzuk ere, ze badakigu sortzaile, poesia sortzaileek beti itzuli izan dutela, sorkuntzan laguntzeko eta bar, Letetzen salbuespena. Kantuak daude abestiak, eta poema argitaragabeak, eta kantu argitaragabeak ere bai, eta karo, hor, egin behar dituzu bildu, ordenatu nola bait, batzuetan geneukan testua, beste batzuetan geneukan audioa, beste batzuetan gertatzen zen, hainbat bertsio dituzu, igual, hartzen duzu abesti bat, eta daukazu bertsio abestu bat, eta gero idatzitako bat. Edo ikusi ditugu baita kontzertuetako eskuprogramak, banatzen zirenak kontzertuko eskuprograma arruntak, ez? Eta hango testuak ere bai, orduan hori dena biltzea lana izan da, baina lehen esaten genuen, nik uste jende askok, Lete ezagutzen duen jende askok, pozik hartuko duela ikustea, oraindik ere badagoela, Leteren munduan gauza gehiago, eta poza baita ere, nik uste jendeak memorian izango dituela, batzuetan, igual abestiak noiz baitentzun bai, baina gero idatziz inun bildu gabe, eta igual memorian hor, inoiz gertatu zaigu, norbaitek galdetzea, eta bazen malako kantu bat, eta baina idatzi gabe dago, eta Euskaldunak igual gogoratzen dute. Hor, ez lana zen, hori biltzea, bakarrik sartu ditugu, esaten zenuenari segita, bakarrik sartu ditugu oso finkatuta zeudenak, ze eskuizkribu ala moduzkoak, edo oso zirriborro hasierakoak sartzea, ez zen gure ustez zilegi, berak ez pazuen aurre ikusten hori,
argitaratzeko moduan zegoenik, nola ingo duzu. Bai, errespetuz jokatu beharko dela, ez? Eta, azkenean ez da norberaren lana, bestearen lana da, eta efektibamente horren atzean dagoen erabakiare ez dakigu ze motibo izan dituen, ez? Edo zerk bultzatu duen, bai, edo ez izatera, ez? Eta hor errespetuz jokatzea. Ben esan dugu, egun horri aldeko hitzaurrea idatzi zenutela, baina zuen lana ez da noski horretara mugatu, ze gero aipatu behar da, bana ere lan guzti horietan zuek argibideak eta azalpenak eta ematen joan zaretela, ez? Nolabait ere lana bera bere testu inguru hortan eta hobeto ulertzeko, ez? Beraz, pentsatzen dut, zuek bezalako adituak ez garen ontzako liburuare badela, ez? Ez dela bakarrik ontan ja aurreratuta zaudeten ontzat. Bueno, irakurle orokorrarentzat zuzendutako liburu eta edizio bat da. Hala ere, letezale denarentzat izango da uste erakargarriena, zeren lehenago abestiez ari zela, ez da badakigu bere kantaldietan, kantatzen zituen zenbait kantu ez zituela inoiz bere testu idatzietan inoiz jaso izan. Eta hor badaude irreverente samarrak edo irri jorrazkoak direnak edo sexuari buruz eta provokatzaileak diren kantuak. Oie jasotzea erabaki dugu. Jendeak rekonozitu dezan garai hartan zuzenekoetan ikusten zuten lete hori. Ezin da efektu hori erreproduzitu ala ere, zeren letek erantzten zizkiun komentarioak, ez da, poema bat edo testu bat kantatzea zijoenean egiten zituen aurkezpeneko saioak berak genero bat dira, eta hortan zan maisu bat. Sortzen zuen espektatiboa bat tekstu horren gainean, erreproduzitu ezin dena, ez da, eta guztiz ederra. Alex ere saiatu zan horretan, ez da, ze txori kantazale ikuskizunean ere hortxe aritu zineten, ez da, pianoaren eta laguntzaz, zuek eroietako lan batzuk ezagutarazten, eta hor ikusiko zaitugu, zuzer horri ere nola aritzen zaren pixkat azalpenak ematen, ez? Ja, lotxa denak aldu ditugu, ja. Bueno, ez du zertan, ez? Nik uste dut azkenean leteri egin zaizkion omenaldi ugarietako bat gehiago ere bazela, guztiak ere mereziak izango ditu, eta uste dut horri zerbaiten seinale ere badela, ez da, beste jendeko lako omenaldia egin badio. Eta birsorkuntza, nik esango nuke polita dela, omenaldiak eta ondo daude, eta nik esate dut Euskal Herria oso efemeride herria dela, baina efemeridetik arago ikustea garai bateko obrek sortzen dutela oi hartzuna eta, segida, eta birsorkuntzak zemen hori da, ez? Joanak eraman du pianora, eta birsortu ditu kantuak, beretik jarri du, eta eskala bakarrak, etorriko dira gehiago, eta beste egilenak, eta bar. Nik pentsatzen dut, espero baldin badugu, beti pentsatzen dugu gauza bera, espero baldin badugu lehengo artistek irautea, ezin dugu espero edo pentsatu, iraungo dutenik fosilizatuta eta geldirik garai batean bezala. Daude transformazioan eta bertsio berriak egiten dira, aldatuta eta rapeatuko dira, eta nik aldakiz zer egingo denez. Nik uste dut seinale ona dela, hori gauza horiek egitea. Guk ere nahi genuen, nik uste Lurdesek ere bai, eta nik ere bai beti eduki dugu gogoa, ikerketa akademikoaz aparte, figura horiek transmititzeko, divulgazio eremuan gauzak egiteko, nire kasuan liburu hala etorri zen, eta txori kantazale ere hala etorri da. Egin ditugun emanaldiak dira, egiteko emoziotik, birsorkuntzatik, eta egia esan oso gustora. Omenaldiak, ze azkenean egin duzen hau ere beste omenaldi mota bat da, ez da? Omenaldiak batzuetan arriskutsuak izan daitezke, normalen omentzen dugunari, lore merkeak botatzen dizkiogulako, eta alderdi onenarekin geratzeko arriskua daukagulako, ez? Eta lehen aipatu duzue, gailurrean ibilitako adalete, lokatzean ere bai, segurazki guztiok bezala guztiok ditugulako gure argi ilunak, eta leterenen kasuan, ilunetako horietako bat, plagioarena, ez? Hori deskubritzen den momentuan, badirudi ordura arte egin duzun guztiak ere, hortxe joaten dela, ez? Ja, behin hankasartze bat edo eginda, lehen zeharka aipatu duzu, ez? Batzutan, eta ohikoa dela olerkian ere, inspirazioa eta bilatzea, inspirazioa eta kopiaren arteko muga non dagoen, ez? Hortxe izango litzake kontua, baina hori ere jorratzen duzu, esaterako bilduma honetan. Ez zegoen, nik uste ez keneukalaguk, obra ez da gurea, Xabier Leterena da, orduan guri ez dagokigu ezer eskutatu edo aldatzea edo, noski testu inguratzea, eta esplikatzea hori noiz sortzen den, eta zergatik izan daitekeen, eta bar, ez? Aipatu beraldia eta lokatzetan egotea, eta Letek plagiatzen edo hartzen dituenean beste pare bat poetaren poemak, esan dezagun nolabait zulotik datorrela oso gaixo, hori ezin da hori kendu, ez? Esatea oso gaixo zegoela, eta orduan nolabait
edo hola interpretatzen dugu guk, beste poema horietan aurkitzen du heldulekua, ez? Ez dira edozein motatako poemak, irakurleak berehala ikusiko du ze poema mota diren. Hori, hainbat jendek esan du, Koldo Izagirrek esaten zuen, bai, plagiatu du, baina nolabait, ez dio bere buruari traizio egiten, ze poetika hori bazegoen beragan. Nolabait esan nahi du, ez duela egiten, ez dakit, hartu, munduko 50 poeta arrakastatsuenak eta horiek hartu. Ez, nolabait, hartzen du Rilke berari oso gertuko zaion poeta bat, eta gero gainera itzuli egin zuen eta errezitatu egin zuen publikoki, ez? Orduan, ez dugu noski justifikatuko hori ongi dagoenik edo, baina guri dagokigu editore bezala nik uste batez ere esplikatzea hori nola testu inguratzen den, zergatik Rilke eta gero nola Rilke baten eragina dagoen poema horietan, baina baita gero ere asko sutilagoa noski, ja ez itzulia, baina poetika horrek irauten du beragan, esateko modu batean, eta barrez, nolabait destilatuta, estiloa, hor gelditzen zaio. Guri hori zegokigun, ez? Irakurleak ikusiko du, poema bakoitzean adierazi dugu, poemaren jatorria zein den, eta gero, hitz aurrean dago azaldua, ze garrantzia daukaten, Carles Riba poeta katalanak, Rilkek, ez bakarrikoiek, baita beste poema batzuk ere, eta beste poeta batzuk ere, obra horretan nola filtratzen diren ze garrantzia duten. Pentsatzen ari nintzen batean nik inguruan ere baditu dala letezale amorratuak. Eta bataz bestekoa, gora xamarrekoa lurdez. Urte batzuk jaba dituztenak. Ez dakit gure gazteek, eta zuek biak ere unibertsitateko irakasle aritzen zaretenez, por cierto, gustora ez da, ikasleak indako tesiarekin, ikusten dut gero elkarlanean segitzeko eta prestaudeten horrekin, arro ere bat egon gorera, ez da? Zu izan zinen tutorea hori ez du guartatu orain arte bere tesian. Baina, ez dakit, unibertsitatera gaur egun doazenek ere lete ezagutzen ote duten? Ezagutzen dituzte zenbait testu, batez ere kantu bihurtutakoak, eta gero beti ere testu aukera bat egiten dut, antologia moduko bat prestatzen du nik, 20. mendeko poetena, eta leteren tekstuak badute gaitasuna barrenean dituzten konflikto batzuk islatzeko. Eta testu horiek komentatzea aukeratzen dutenek aurkitzen duten materia, poema horietan zeak egiteko, ez da, beren iruzkinak eta beren burua espresatzeko. Beraz, tekstu mota ezberdinak aukeratzen ditut, eta denak ez dira alai eta posik agertzen diran tekstuak. Eta personak ere ez gaude beti alai eta posik. Eta orduan, tekstu ezberdinek aukera ematen diete egoera, pentsamolde, ikusmolde ezberdinak dituzten ikaslei, beren buruak islatuta ikusteko, eta tekstu horien komentarioen bitartez, barrena zehatzeko, ez da, askatzeko, eta uste dut poesiak hori baduela, ez da, gaitasun hori. Eta leteren tekstuek ere badutela toki bat irakurle gazteetan. Gu ez gara beti alai eta poxik egongo, baina lete dagoen tokian dagoela, angoran edo beran edo dana dalako tokian dagoela, ura poxik egongo alda. Zer esango duzuzuek, ez? Batzuetan pentsatzen dut, esango duela alako batean isilik egon zaitezte, olako... Ze oso foko zale ere bera, ez? Eta orduan, kasu gontan zuenak, balio izan du fokoa berriz jartzeko. Eta nola disidentzia lehen aipatzen genuen, ez? Disidente alderdi hori bazuen eta kontra egitekoa, nik maiz esaten dut letek izan zuela habilidadea. Zeukanean publiko nolabait erosoa, orduan txe kontra egin behar. Ez zerrentzun nahi duzue, kontrakoa esango izuta. Oain seguru asko edizio horren aurren esango luke, zertako egin duzue. Igual kejatuko leitzai guke. Baina nik uste poz hartuko lukela, seguruena. Ez dut uste oso okerra da nik pentsatzea. Ez luke aitortuko akaso, baino. Ez, baina berak ezagutu zuen beren 40 urteoitako ibilaldian oso goian eta oso leku simbolikoan kokatzen zuen kantagintza berriaren lekutik gero baztarreko sentitu zela era bat, euskal kanonik edo baldin badago, ez zuela bere burua hor oso leku erosuan da ikusi izan, hori egia da. Orduan, azken liburuarekin Euskadi Sariak refrendo bat eman zion bere obrari, egin zituen azken errezitaldi horietan publikoaren erantzunak, uste barrena bete ziola, eta sentitu zuela bat egiten zuela irakurlegoarekin, zeukala zera bat, ez da, oihartzun bat, eta
eta uste dut geroztik etorri diran produktu kultural guztia bai, ze azkenean gure liburuak, bere kantaldia, ETBek egindako Ni naiz Lete produktu guzti horiek onarpen maila bat, rekonozimentu maila bat ematen diote. Orduan, uste... Pake pixka bat ere ekarriko liokela segurazki, ez da? Kontrastea izugarria. Kontrastea izugarria da, bat Letek bere burua zeukan iritziaren, eta jendeak egiten zion harreraren artean, ez? Lourdesek aipatzen zuen hori, azken urtetan egin zituen, azken urte terdiko errezitaldietan. Benetan jendeak ikusten zuen Leteren azken liburuaren maila eta bere kantagintzaren itzala, ez? Baina berak ze egur eman zion bere buruari, ze autoexigentzia zeukan, autoexigentzia literarioa eta musikala. Ba hori, goza dezala, dagoen tokian dagoela, guk gozatuko dugun bezala, ze zuen lanari esker, batzuk ezagutuko dute, talendik ezagutzen zuenak, oraindik ere ezagutuko ditu, ezagutzen ez zituenik, seguru, ze esan bezala, bi hauek baino gehiago inork ez dakienez, hori, orain iaia zuen pare egoteko moduan gaudela. Bai, gu saiatu geha. Bai, eskerrik asko bikote, eutxi horri eta eskerrik asko. Leteri merezitako omenaldi hori eskintzagatik, eta gure ikuslei gogorarazi behar, astelenean bueltan izango garela, ordura arte txintxe ibili, eta ongi izan.